Korrika egin baino lehen, berotu behar dugu. Zein ariketa egin behar ditugu. Beroketa azkenean bebai, lasterketa gero eta lapurragoa bada, normalna denbora gehiago egoten gara berotze, eta lasterketa luzea bada, behar bada pixkate mugikortasuna egin, orkatillak mugitu, luzaketa baina aktiboa, kualkier reboteaki, lehenengo eta behin, lasterketan arabera gehiago beretzen dugu, lasterketa laburra bada, beroketari garrantzi gehiago ematen zaio, intentzia handia hilteko zara, eta lasterketan luzea bada, normalan inkluso mugikortasun mugimendu txiki batzuk egin, eta irtena jarriko zara, eta pixkanaka korrika suabe egiten, hori berote izan. Eta beroketa estatzerakoa lasterketa laburra bada eta intenso basoaz, anzarazi, pixkate artikulazioen deportazunarekin, orkatillak pixkan mugitu, aldatera, piztera, bela honak bebai, soinu arrarorik ez egiteko, gerdia apur bat egiten dozu, gero, estiramiento sepazioak badira, hori zer zaten zen, laskide muskulalak zaiktu egiten da, eta gero, pixkate, mugikortasuna, Zein aholku emango zinioke pertsona bati lesioak saihesteko? Orokorrean, mendian gehien nabaritzen dena da aldapa bera. Aldapaberak harin basoaz hankak apurtzen ditu. Eta gero nabaritzen dena asfaltoan adibidez, hormigoian, inpaktu gehiago dauko, eta orduan pixkate gehiago nabaritu aldozu, ze mendian normalean bigunagoa da terrenoa. Baina, gertatzen da mendian, lokatza dagoela, harriak dauzela, orduan igualatzen da, horbe bai oso adion basara. Antzeko, azkenean prestakuntza onda egiten baduzu, eta horrekatua, nire ustez antzekoa da. Mendien, harriekaz eta edo lokatzagaz orkatillak gehiago bihurritu aldozule, zen asfaltan planoa da, eta mendian ez. Baina gero lesio muskularrak gehiago, mendiak bebai gehiago gauzi alzara. Ze laban egiten da, o aldapan berazoaz, baina hori zen. Eta ikusi dut, korrikalari batzuek, korrika egin eta gero, daukatela kalambreak edo espasmoak edo egiten diete hankak horrela, hori zergatik gertatzen da, edo nola saihestu aldu? Hor, kalambren inguruan ez dago guztiz zehaztuta zergatik den, kausa ezberdinak izan alditu, normalean. Genetika edo... Baina, normalean hasi berrietan, karga gehiagi edo deshidratazioa zeden da. Orduan, segun... Zure gorputza ez dagoela prest, igual baso eskarrera bat eta igual zure gorputza intentzia horretan hainbeste denbora goteko ez dago prest, kalambreak dituzu, adibidez.